Bosgarren hizkuntza bat ere nik aldarrikatzen dut eta hori dantzaren hizkuntza da. Dantza berez badelako hizkuntza bat ere bai, komunikatzeko gaitasuna daukana eta euskaldunok baliatu duguna historikoki. Da aukera bat dantzaren munduan murgiltzeko eta dantzaren hainbat alderdi, ez dakit, ezagutu edo behintzat ikusteko eta bai gizartearen ikuspuntutik, baita historiaren ikuspuntutik ere bai. Eta gero, izango denez beste hitzaldi dantzatu bat nun ez bakarrik euskara, baizik eta euskara eta dantza erabiliko ditugun kontatzeko daukagun horretarako, uste dute osatuta geratuko dela dena.